Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera gaur ekainak 10 zibilizazioen arteko elkarrizketarako eguna ospatuko dugu, lehen aldiz, duela urtebete onartu zuen Nazio Batuen erakundeko batzar nagusiak. Txinak proposatua eta 80 herrialde baino gehiagok babestua, ebazpenak azpimarratzen du zibilizazioen lorpen guztiak gizateriaren ondare kolektiboa direla. Zibilizazioan aniztasuna errespetatzearen garrantzia azpimarratzen dute eta elkarrizketaren indarra nabarmentzen dute munduko bakeari eusteko, garapen partekatuan aurrera egiteko, gizakiaren ongizantea hobetzeko eta aurrerapen kolektiboa lortzeko. Ez da elkarrizketarako unerik aproposena, Nazio Batuen erakundeak atzo Israeli leporatu zion irin kopuru oso mugatua sartzen utzi izana zerrendan. Nazio Batuen erakundeak salatu du horniduraren gehiengoa talde armatuek edo etxita eta goseak dauden pertsonek arpilatu dutela. As long as Palestinians are free by the streets, none of us are free. Fawda, God I know with the loudest. The God I know with the loudest. You pray to the God of love and with power and violence. The God with the loudest. States murder and call ourselves righteous. Fuck Zionist. Baina Palestinako genozidioa ulertzeko eta bereziki dena urriaren 7 hasi etzela gogorarazteko oso garrantzitsua atzera begira jartzea. Gaurko egunez 1967an 6 eguneko gerra amaitu zen. Israel garaie herri arabiarren gainean. Israelen eta herrialde arabiarren arteko 1967ko ekaineko gerrak, 6 eguneko gerrak, erabat aldatu zuen ekialde ertaineko mapa. Ekainaren 5 amarrera bitartean, Israelek Egiptoko Sinai, Zisjordiana, Gazako zerrenda, Jerusalem ekialdea eta Siriako Golango goi lautada inbaditu zituen. 67ko ekainaren 5ean, astelena, Israelgo zaza bombarderoek Egiptoko aire basei eraso zieten. Israeldar blindatuak Egiptoko fronterantz abiatu ziren. Herrialde arabiarrek gerra deklaratu zuten Israelen aurka. Jerusalemek morteroen supean amaitu zuen eta gauean Tel Avivek iragarri zuen Egiptoko hegazkinak borrokatik kanpo utzi zituela. When I was 7, I learned a lesson from Cuban Eazy-E. What was it again? Oh yeah, fuck the police. Actors and badges protecting property in a system that was designed by white supremacy. But the people are in the streets. You can pay off Meta, you can't pay off me. Politicians who serve by any means. APAC, Kufi, and all the companies. You see we sell fear around the land of the free. But this generation here is about to cut the strings. You can ban TikTok, take us out the algorithm. Hilaren 6an Israelek Gaza bereganatu zuen, orduan Egiptoarren administraziopean zegoena eta bere tropak ekialdeko Jerusalemen sartu ziren. Segurtasun kontseiluak aho batez hartu zuen berehalako su-etena eskatzeko ebazpena. Ekainaren 7an blindatuen arteko borroka handi bat piztu zen Sinai ibaiaren bihotzean. Israelgo armadak Suezko kanalaren ekialdeko herribera okupatzen zuen bitartean. Itsas armadak Sharm el Sheikhi hartu eta Akabako golkoa hustu zuen. Armadak Jordaneko mendebaldeko ibai ertzaren zatirik handiena okupatu zuen. Jordaniak su-etena onartu zuen. Ekainaren 8an Israeldarrak Suezeko kanalera iritsi ziren. Egiptoko irratiak gauera arte itxaron zuen segurtasun kontseiluak eskatutako su-etenaren onarpena iragartzeko. Nasserrek dimisio emango zuen ordu batzuk geroago. Hilaren 8an artilleria tiroak izan ziren Israel eta Siria arteko mugan, eta hurrengo egunean borroka bihurtu ziren. Eta ekainaren 10ean, gaurko egunez, Nasserrek presidente izaten jarraituko zuela iragarri zuen herriaren borondatearen arabera. Fronte Siriar Israeldarrean borrokak triskantza eragin zuen. Israelek bere armategi militar guztia mugiarazi zuen. Genoziden legea izango da behingoz, ametxen amildegi gauerdiko malko bi. Herri zapalduak soilik abesten noterio. Herri zapalduari 58 urte pasa dira eta Israelek sarraskiarekin jarraitzen du. Guk orduan borrokatzen jarraitu beharko dugu. Hau ez delako gure bakea, hau ez da gure arbasoek nahi zuten bakea.
Gaurko egunez, 1916ko ekainaren 10ean, bakearen aldeko gurutzada abiatu zuten 100 emakumek Glasgowen, Eskozian. Erresuma Batuko emakumeek osatutako bakearen aldeko mugimendu sozialista zen, lehen mundu gerraren amaiera eskatzen zuena inolako anexio edo kalte ordainik ezarri gabe. Bakearen aldeko emakumeen gurutzadak gobernuaren eta komunikabideen oposizio handiari aurre egin behar izan zion. Morning Post egunkari eskuindarrak honela deskribatu zuen mugimendua. Herrialdeko propaganda erakunde aktibo eta kaltegarrienetako bat da. 1917ko abuztuaren 11an, 1200 emakumeek Lancashireen egindako martxa bati harrera egin zioten etxeitasun handiz. Nelsonen jolas zentrora iristean 50.000 kontramanifestarik traidoreak eta hiltzaileak oihukatzen hasi zitzaizkien, eta poliziaren presentziak bakarrik saihestu zuen kalte fisikoak jasatea. Noizbait iritsiko dire tan egongo naiz begira, noizbait iritsiko dire tan egongo naiz begira, ekarriko dute sua dute ekarriko, noizbait iritsiko dire tan egongo naiz begira, Bai, noizbait etorriko dira, bertso giroan gaudenez jarrai ezagun horrela, 51 urte betetzen dira gaur Arabako bertsolari txapelketaren lehen finaletik. Gasteizen jokatu zen eta Juan Isasi Txinotxu izan zen txapelduna, baina ez dut bere bertsorik topatu. Arabako bertsozale elkartea 93an sortu bazen ere, Arabako bertsolaritzaren historia garaikidea 92an hasi zen Gasteizko eta Aiarako bertso eskolak sortu eta berehala. Eta esan bezala, 94an Arabako lehendabiziko bertsolari txapelketa antolatu zuten. Hori bai, Prudentzio Deuna Estibalizko ama bertso sariketa izenarekin. Oino, izen luzea, ez da? Begira, Arabako txapelketa ofizialik ezean, Araba Bizkaiko txapelketa elkarrekin egin zen 2000 urtera arte. Baina 2000 urtean Arabak bere bide propio egitea erabaki zuen eta bere ordezkaritza propio izan zuen 2001ko bertsolari txapelketa nagusian. Ruben Sánchez izan zen txapelketa horretan aritu zen bertsolari arabarra. Hau da, urte hartako bertsoetako bat. Antxe bizi modua, zuk ezin lortua, eta jadanik zaude nahiko aspertua. Eta ni hemen berriz horrengo gortua, gure mundu petralau ezin ulertua, hemen basa mortua, han jende mortua. Eta orainik ez du inor zoriondu, hemen doa zerrenda zorionako Jana Etxebarrieta, betaurreko Morea Gipuzkoar kazetari eta EH Bilduko politikari, legebiltzarkide eta ekintzaile feminista. Eta zorionak Nahiazu Daire Gipuzkoar igerilari paralimpikoa 2004an jaio zen Usurbilen munduko azpitxapelduna izan da. Eta zorionak Xan Bidegain, Lapurtar basu jotzailea, Willis Drummond taldeko kidea. Zorionak bigarren kafeko kideon partez. Entzun astiro doia denbora, irigorrian gurdioi, begira erlojuetako horatzak, uneka erdoiltzen. Aizu eta Aralargo San Migueleko atea atzo abiatu zen Pasaiatik. Pasaden astean Santutegiko kapilauarekin hitz egin genuen eta kontatu zigun nola pasaden urtean ate isu eman ostean Albaolak ate berriak egin dituen eta erromesaldi bidez joango direla itsas faktoriatik Santutegira. Une honetan Bilabona inguruan dabil Idigurdia atea garraiatzen, gure estudio ingurutik ere pasako dira eta erromesaldira batzen saiatuko gara. Nik bada espada zapatiak ekarri ditut. Tira, gurdiak iritsi aurretik gonbidatuak aurkeztu beharko ditugu. Maialen Telabidek Toshiko Akoyoshiri buruz hitz egingo digu. 95 urte dituen jazz musikari japoniarra da, Akoyoshi. Zurine Hidalgo musikara itzuli da 4 urteren ondoren eta gaur bere lehenengo singela aurkeztera etorriko da.
Kala izena jarri dio proiektuari. Ondare kulturalaren gizarteratzea horixe Andoni Mateos eta Izaskun Egilegorrek karriko diguten gaia. Gure ohiko geografoa gaur lankide eta bidelagun Izaskun Egilegorrekin izango dugu gurean. Eta Uliako Lore Baratzak egitasmoak 10. urteurrena du aurten, eta beraiekin hitz egingo dugu atzera begira jarri eta urtemuga ospatzeko. Entzuleok, ekainak 10 ditu gaur eta asteartea da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Julen Goikoetxe Arbegozo, egunon! Baita zuei ere. Eta zuekin entzuleok, Juri Ezei Zarandia, egunon! Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 9:18 du, ekainak 10 ditu, goizak 10 eta 18 minutu. Guiru gara, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, ongi etorri izan da bezala. Bigarren kafean zarete naiz irratian. Goizeko 10 eta 20 minutu ditugu, Laister Zurin Hidalgo gurean izango da, Laister gonbidatu mordoa izango dugu hemen saioan bata bestearen atzetik, baina guk egunero bezala maite duten tartearekin abiatu bar dugu gaurkoa, hementxe diote, egunon gaztiak, Indiokorrek, Edita Brokosek, egunon, Gorkak, egunon, zer moduz, dena akoplatzen da, Gorka, gure sonidoa zari zara, ez daukate horren berririk, baina ze Julen, Goiurik kutsatu dizkizu gogo ezak dantzan, dio Indiokerrek. Noiz izan du ni gogoa dantzarako, Indioker. Erantzun hori lehenengo, mesedez. Nire maite dut da bigarren kafea, 1000. saioa, ni presnago, bi saio bakarrik, Julen, egingo aldezu dantza, noski, badator kurtso bukaera. Noski nork esan du. Nik, badator kurtso bukaera, dio Gorkak. Badator. Zizan da, oi, ja ez tezu egiten ez da txoritxoa pauso marabillosua? Nik egin dut. Izartu Indiokerrek. Hemen jendea lizentzia hartzen ari da, kurso amaiera konfiantza hartzen ari da, eta kargu asko xamar ari zaizkigu hartzen. Nahi baino gehiago, baina tira, maite zaituztegu. Xalodorrek abestu zuen bezala, maite zaituztegu oraindik.
Oraindik. Gero eta gutxiago, baina oraindik. Ez esan hori. Ez, asko maite zaituztegu. Gure entzuleok, Oraindik. gure txateko bidelagunok eta denak. Esan behar nuenik, maite dutak kontatu beharko dizkiegula gure entzule, Julen? Bai, begira, nik maite dudana da inbidia sanotik eta adinaren arrakalak besterik ez duelako uzten, bestelako aukerarik ez duelako ematen, iragan igande goizean bizi edo ikusi nuena, ja adin badaukagu, bagoaz pixkanaka gora, eta ja igande goizetako planak gehiago dira, mendira joatea eta horrelakoak, igande goizean parrandatik etxera etortzea baino. Eta igandean, nahikoa goiz, atera nintzen etxetik, zazpiterdiak buelta horretan edo, eta orain, ni bizi naizen inguruan jarri dituzte, kaleko bendin makina horietako batzuk, eta antxe, nahikoa gertuko herri batean jaiak ere baziren, eta hoi laguneko gazteko adreilago izeko zazpiterrietan, antxe, makinetatik hamburguesak eta sandwichak eta bestelakoak erosi, eta nari ziren, gozaltzen, ora sartu horretik gozaltzen, eta inbidia puntua sentitu nuen, esaten nuen gauza ederra da hori ere egin dugu, duela orte batzuk egiten genuen, eta esan nuen, guri ja beste gauza batzuk dukatzen zizkigu, eta erki zaudete, guztiagan ari ziren, borain lo egingo du nik arratsaldeko 3 arte, eta esaten nuen, hori ere gauza ederra da, baina... Gaitasuna behar, Zegoen igande goizarekin mendira joateak ere esaten nahi duzu ez zidan pereza handiegirik eman, baina hori, maite dut, bizitza hori da, eta hori onartu beharra dago, eta onartzen ez bada, norbere kalterako izaten da, beraz, maite dut hori, gazteak parrandan ikustea. Bat egiten dugu maite dut horrekin, zalantzarik gabe, eta Goiuri Zizarandiak ere, bere maite duta kontatu beharko dugu. Lotura du, Julenen maite dutarekin. Antzen duen? Ez. Baina igandean kontua da afaldu genuela lankideok, eta inigo gogoan baduzu gure maiaren alboko maian, bazegoen neska talde gazte bat. Eta kontatzen ari ziren, nola Beasaingo festetan... Egia. Aritutakoak ziren. Eta edukiko zituzten ikuste dut, 16 urteren bueltan. Batxi bat, olako zerbait, bai. Zarragoak iruditu zitzaizkizun? Bai, unibertsitatean mugan hortxe. Batxi bi, lehenengo... Horik batxi bat esaten. Ez, bai. Baina asko aldatzen da bizitza, 15, 16 edo 17, 18 hortan, Ez, nik uste dut batxi bat zela, bai. Eta... Juri, uste dut... ez dakitan, gazte sentitu nahi duzula edo zar, oraintxe kortozirkuito egiten ari naiz. Zuk neskaile gazteago ikusteak, esan nahi du, zartuta zaudela edo gaztetuta zaudela? Esan nahi du, nire maite dut adela eta isilikoteko. Isilikon, pelikanoa! Ni ari naiz kontatzen. Ta kontua da neska horietako batek kontatu zuela. Nola, Beasainen parrandan zeudela bere mutilagunak harremana eten zuen. Ara? Ta, parrandan esan ziola. Ta ordan, ari ziren beste neskak, animoak ematen, eta kontatzen baino lasai, baino tal, eta horrelakoak. Eta niari nintzen konbertsazio entzuten, eta bi gauza sentitu nituen. Batetik, auzolotxa pixka bat, ze eman zidaten pixka bat auzolotxa, eta bestetik, segulako xamurtasuna, eta pentsatu nuen, ze politiak eta bida lehenengo bizitzaren kolpe hauek, eta bi gauzak sentitu nituen aldi berean, ze egia da, bereien lagunek eman zizkioten animoak, zirela. Bate balio ez dutenak. Baina askotan, bate ez du asmatzen, baina isiliko goteak asko gehiago balio du, edo zer gauza esatea baino. Ja, ze gauzak, Baina... Adin horretan ez dakizu hori horrela dela. Ez, baina inork ez gaitu prestatzen, kuadriako batek harreman bat hautsi du, edo hautsi diote, edo danakoa, eta zer esan behar den horretan. Eta resakarekin duenean, burua lausotuta. Nik gogoan dute, duela 10 bat urteola, haustura baten berri kuadriari eman, eta erantzunak irakurtzen hasi da esanien, zuek zuek katxaloteak. Ez que egia da. Bai, besterik gabe, maite ditut berdin, baina... Horixe, torren niari nintzen pentsatzen, pixka bat auzolotxa sentitzen ari naiz, esaten ari zaretenarekin, baina aldi berean ere, ez dakit, nire burua ikusten nuen, beraiagan islatuta, eta baita politia iruditu zitzaidan pixkat distantziatik ikustea, nolakoak diren, ez dakit ez, abarremanaren austura horiek 16 urterekin, berez maitasuna, ez dakit, geroago sentitzen duzu beste zentzu batean edo zentzu handiago batean, baina pentsatzen duzu mundua amaitzen dela, 16 urterekin zure mutiak Beasaingo festetan esaten balin badizu, ez dula zurekin jarraitu nahi, eta hoxe nire maite duta. Albotik esan martzen nion, ez tazkerego izango, horrelako gaurku... Aixoa. Aberatzen
Bai, jeba, bera, eta ze listoa mutilaguna baita ere, udako oporrak hartu eta lehenengo parrandan ja, harremana... Asko esaten du horrek, bere kontra, Bai. Beste kontu bat da, lehengoan lagunen gomendioa jasotzen ari zen horrek ere, aste betera konturatuko ote dan, ostras, udara badator eta erkin nago ni ere. Nire maite duta Zaporeak proiektuari, hemen atzean daukagu eurek elkarranen egindako, ilustrazio ederrau, eta igandean koske festa egingo dute Intxaurrondon, egin koske elkartasunari, eta maite ditut, Han Bernarte Etxepare plazan igandean, goizeko 10:00 iruretara, irekira ekitaldia, hainbat kontzertu, tartean egokituko zait kantatzea, eta maite ditut bereziki, munduak beste toki batzutara begira jartzen gaitu honetan gogorarazten digutelako Mediterraneoko krisiak hor dirauela, Lesbosen eta beste bat tokitan itsasertzean jaten ematea oraindik beharrezkoa dela, 2500 plater betetzen eta sukaldatzen ari direla egunero, eta zoritxarrez askotan gure elkartasunak, gure atentzioak eta gure sentsibilitateak mugak dituzte, eta ez gara oso gai guztiari erreparatzeko. Bagaude begira Palestinara, bagaude begira Saharara, bagaude begira Estatu Batutako muga migratoriora eta beste munduko hainbat tokitara, eta oso gertu dugun beste krisi bat batean gure edabideetatik desagertu da. Eta guk edabide zela askotan ezkara konturatzen horretaz, ez? Edo bintzat gu saio bezala, maite dut Zaporeak proiektuak aldarrikapen hori egiten jarraitzen duela, borrokan jarraitzen duela, zerbait akaso ezin duinagoa egiteko, eta da gozez dagoen migratzaile bati jaten emateko. Beraz, gora Zaporeak, eta igandera bitartean hartuko dugu tartetxoa eurekin ere, egitasmoaren, festaren eta janari bilketaren inguruan aritzeko. Goiuri, momentu importante bat. Ui, zer gertatu da. Gure txatean mezu bat, ezin oharkabean utz dezakeguna. Gorka Santestebanek esan du, ni soltero nago berriz udararako prest. Osondo, Gorka. Bejonde ikela, Gorka. Zena edek esatea, Osondo. Ostegunean ospatuko dugu. Gure 1000. saioan, Gorka, soltero zaudela, udararako prest. Baina ez ezagun honekin ere, ez da, azalekotasunan ez gaitezen erori. Ondo zaude, Gorka? Kontatuko diguzu ostegunean. Bai, nik ondo ikusten duzu. Ondo ikusten dut. Nik ere bai, baina badazpa, irutu zait, uinetan gauden honetan ardura, ez da, afektibo minimo bat ere behar genuela, ez? Eta, izu, parregiteko ere igual ez da, baina bai, uste dut, Gorka, ederki dagoela. Ostegunean kontatuko digu 1000. saioan, eta gure entzuletako batzuk anegongo direnez, Gorka hor bilduko zaizue, eta konversazio hori izan dezakezue. Gorka, zer modu zaude? Ondo? Solteria ondo? Bai? Ez? Bueno, 1000. saioa ospakizun bada, baina minaz hitz egin behar badugu, Gorka, hitz egingo dugu. Hori ez da dila izan arazo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021 otsaiaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611-411-868. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2.6. Naiz irratia.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bidaiariak galdetzen dio bere buruari inoiz eskuartean denbora sostengatu ote zuen, distantziaren aurka oinez eta badator bueltan inoiz negar egin zuen tokira. Bere nineuaren dosia agortuko du berriro eta badoa bere agur guztiekin. Gure hurrengo gertuko xala gertatu arte, bidaia ona izan dezazula. Nerudari lapurtutako hitzotan topatu dituta hainbat gako. Musika badelako bidaia eta itzulera orotan dagoelako denbora sostengatu ote dugunaren zalantza eta hausnarketa. Inoiz joaten ote garen, eta ondorioz, inoiz itzuli ote gaitezkeen distantziaren aurka oinez, kantu bakoitza da bisa, eta gure laborategian checkpointik ez badago ere, arima pasaportea bezain zabalik heldu da gurera Zurine Hidalgo. Kala naiz, alaxe deitu dio, bere auskalo zer den oraintxe galetuko dugu itzulera edo denako honi. Ongi etorri, bigarren kafera. Kaixo, eskerrik asko. Zer modu zaude? Buf! Ikusi ez ditugu? Super urduri. Bai, oso pozik, zer ditu berriet, baino, izterdi baten. Baina konturatu nahi, zuniek besarka bat behartzuela, baina zuzenean gunden ezin mikrotik urrundu, entrevista bukatu bezain pronto. Kuña basartuko du, ez du besarkatzeko. Vale, perfecto. Super ondo ikusten dut. Hasiko dugu saioa, bi galdera egiten, zure lanarekin zerikusirik ez dutenak. Hemendik pasatzen zareten gonbidatu guzti egiten dizuegu. Super ondo. Bi galdera eta horitako bat erantzun behar duzu. Edo nahi izan ezkero biak ere bai. Vale. Goiurik egingo izkizu. Bi galderak dira. Lehenengoa, nola irudikatzen duzu edo behintzat nola gustatuko litzaizuke izatea zure hileta? Hori lehenengoa, eta bigarrena da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat eta esango balizu. Zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina pelikulan, begira, ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulak kontatuko du zure bizitzako etapa zehatz bat bakarrik. Galdera da, ea zein etapa aukeratuko zenuken. Beraz, bi galderak, dauzkazu funeralarena eta pelikularena, eta zuk aukeratu, bietako zein, edo biak erantzutera ausartzen zaren. Zerrenda egin dugu, Bi galderak erantzuten dituen gonbidatu ausartaren zerrenda. Vale. Hiletari dagokionez superargi dakat. Nahi dut kriston festa. Bai, ikusten dut jendia eta nahi dut, eta idatziz alaxe utzi nahi dut, mesedez ospatu. Osa, guazen bizitza ospatzera. Bai. Osa, festa bat, jendia dantzan, barreka, momentu honenak bergogoratzen, argita garbiola ikusten dut. Ez dut zerbait tristea nahi dut hori ez, bizi izan duten garai hori ospatzea. Bai, noski. Zeporilla. Bai. Ospakizuna. Musika abestia proposada ospakizunetarako. Bai, zalantzari gabe. Eta entzulea pentsatuko daizu, baina ez diguzue utziko entzuten, bai, lasai. Hartuko dugu momentua entzun, eta bideoklipa ikus dezazuen, streamingez jarraitzen ari zaretenok, lasai, baina galdera batzuk ere egin nahi dizkigu lehenago, eta pixka zuen inguruan, batzuk akaso entzun duzue, batzuk akaso bideoklipa ikusteko oso bizi ibili zareten, minutu batzuk daramatza ikusgai, baina, bueno, jendea oso bizi dabil eta euskalo, igual ikusi dute. Baina, lehenengo galdera, inoiz joan zara? Itzulera bat da, pixkat Nerudaren poema horri helduta? Guztiz. Bai, duela 4 urte, esianeko etapa itxi genuenetik, erabaki nuen ez musikatik aldentzea, baizik eta musika industriatik aldentzea. Behar nuen espazio bat, eta kantatzen, bai, jarraitu dut kantatzen, musika beti egonda presente ez, askotan esaten diate eta musika utzi ezu ez, musika ez dut utzi. Musika plano batzutan, esparro batzutan bai utzietela, baino musika beti egonda eta egongo da presente. Baino bai behar nuela hartu denbora bat, distantzia bat, denbora horretan bai azaleratu dira gauza pilo bat, zauritxoak, gauza nahiko ilunak, eta hori dana bai, sendatzeko, zauritxoiek besarkatzeko behar izan dut denbora. Eta arronago batez ere nere buruaz permititu diodalako, nere buruari, hori ez, denbora hori hartzea. Ze normalean, bakigu nola bizi garen, zein azkar, emategu desagertzen baldin bazara, desagertu egiten zarela, ordun bai, 4 urte.
La urte superbeharrezkoak eta orain itzulera badator, nagoelako. Esan dut itzulera honetan pasaportea bezain zabalik arima. Ze arima zaintzen ibili zara, sareak josten ere bai, alderdi espirituala lantzen ere bai. La urte hauek euki dugu, izan dugu, zure berri, nolabait, beste proiektu batzutan murgiltu da gontzarelako, eta hori ere bada norbait egindakioken opari eder bat, ez? Denborari hartuzuk diozun baimen hori eman, ez? Gelditu, hemen nahi dut jarri energia, eta orain itzulera, baino la urte hauetan gauza asko egiteko ere eman dizauken. Geldirik enaiz egon. Geldirik egotea kosta egiten zaiz, nahiko aktiba naiz, pixka saltxera, eta egia da hori fokua eukietela, azken 5 urteetan, enraizadas proiektuan, horbe bai sentitzen nolako behar bat, eta beti diotez berdin da esparrutan, baino beti saiatzen naiz gorputza entzuten, eta ze eskatzen dit gorputzak une hontan proiektu hau egitea, proiektu hau sortzea, pues aurrera. Oin ja, duela urte bete hasi nintzala pixkat, gorputzak eskatzit berriz ere musikara itzultzea, eta musika konpartitzea, ez? Orduan, saiatzen naiz momentuan, momentukoa entzuten, eta posible baldin bada behintzat, hortik juten. Esan duzu azken orduetan, kala naiz, intentzio deklarazio bat ere badela. Zerren intentzio deklarazio? Eta nondik izen? Gauza pillo. Beitu, berriz ere musika industriara itzuliz, hau izan da niretzako erresistentziarik handiena, ez? Uste dut anok ezagutzen dugula nolakoa den industria hau, eta nik dazkat, hori, ez? Pereza, resistentzia ezakit oso ondo nola deitu, ez? Mateu, ja, behin sartzen zarela, sartu bertzarela jolas horretan, eta da, pues ez dut jolastu nahi, ez? Nahi dut beste jolas batea jolastu nahi, eta posible da hemen barruan. Orduan, kala dator pixkat helburu horrekin, ez? Gauzak beste modu batera egitea, batez ere erritmo aldetik. Ze normalean elkarrizketak egiterakoan beti gaude fokoa jarri, eta mendik aurrea zer? Ez barkatu, orain zer? Zer dago hemen, zer ekarri ez? Oazen horren inguruan hitz egitera, ez? Orduan, da pixkat hori ekartzea hemen eta orain, ez pentsatu etorkizunean zer dago orain. Gauzak egitea bebai, zintzotasun horretatik, gardentasun horretatik, nahiko saiatzen naiz, ez dakit, pertsona nahiko gardena naizela onerako txarrerako, bai, uste naizela, eta kala da, egin izan dut, nahi izan detena. En plan, zer nahi dut orain? Alde batetik dago musika, ez? Eta kantua beran eretzako zer dan, eta bestetik dago, bideoklipean ikusi daitekena, dala fantasia bat, ez? Dala ni inoiz naiz horrela jantzi, horrela azaldu, jarrera bebai oso esanguratsua da. Orduan dia gauza ezberdinen nahasketa bat. Bai, baina batez ere izenak esaten duen bezala, eta gero nahi baldin bazut itzengo dugu horren inguruan, edo ez, kala, ez? Zer da kala? Kalak esan nahi du ez dagoela limiterik, ez dagoela mugarik, eta bakit oso igual gehiegi eskatzea dela, baina hori nahi dut nire buruarentzat proiektu honetan, ez? Egitea eta bizitzea, sentitzen dudan bezala, nahi duten bezala, eta askatasun horretatik askotan zaila dela, ez? Gaur egun. Gogoan duzu, kala jaio zen eguna, ze guretzat gaur jaio da, gaur argitaratu delako singela, baina zuretzat, duela denboratxo bat jaioko zen kala. Bai, nik buelta desente enbaten dizkiot kontuei, normalean nahiko enaiz pertsona bat hiperaktiboa, baina bai dakatela hiperaktibitate mentala, pum, hola ibiltzen naiz beti. Eta izenaren bilari nintzala, lehenengo izan zan kala, baina pentsatu nun, ez, igual hau ez, oazen pentsatzera, bengazuri, aukera gehiago bilatuko ditugu, Eta ez nun aurkitzen, ezerken induen konbentzitzen, eta esan oazen hasierara, zergatik kala, zergatik etorri da kala, ez? Hasiera batean, bai, kala, ondartza, nire kalak, ez? Niretzako super itxasoa, kala txikiak, espazio goxo eta txiki horietan, gauza asko bizi izan ditu dalako, eta niretzako, espazio bereziak dielako. Baina pentsatu nun, seguru, munduko tokiren batean, kala, gainera karekin, hitz honek esan nahi bat izango duela, guazen begiratzea. Eta, jazta, hortzegoen, eta zaneretzako Hawaiko jakituria ancestralean, badakate juna izeneko, filosofia bat, eta hor 7 printzipio dazka filosofia honek. Eta bigarrena zan, kala. Kalak zer esan nahi duen, hori. Ez dagoela mugarik, existitzen diren muga guztiak dira guk gure buruari jartzen dizkiogunak,
orduan izan zen, como, perfecto, hau da niretzako, hau niretzako egina dago, eta jazta, kala izangoa. Bai, eta horregatik jazta, enizkion buelta gehiago eman momentu horretan. Segituan entzungo dugu kantua Goitibera, ikusiko dugu bideoklipa eta kantuaren eta proiektuaren xehetasun horietan ere murgilduko gara, baina ipatu duzu, pixkat industria horrek alako muga sortzen zizula hor, distantzia bat, industriarekiko pereza edo... Zemat dago proiektu honetan, esianen izan zinaten, industria horren parte, zeundeten nola baite, estenaren lehenengo lerro horretan, han bizitakoak zenbat sortu du jakiteko orain, hemendik bai, hemendik ez, zer eman dizu, ja ez musikalki baizik eta nolabait proiektuaren kudeaketari edo dagokionez. Bai, azken finean esianen 11 urte eman ituen, eta oso gazte askotan bergoratu behar detez eta berriz ere errepikatu ostrazuri 20 urte zenituen. Zinean ume moko bat eta hola da, pentsatzen dugu 20 urterekin, no. Iaia, lenguan behasengo fizetatik bueltan zuden haien adineko altzen zurine. Total. Ordun, karo, 11 urte hauetan egonda, evoluzio ez bakarri musikala, baizik eta pertsonala, eta bueno, mundu horretan sartuta zaudenean, oindikan, ikusten dituzu, gustoko ez dituzun gauza asko, gustoko dituzun bestein bat, baino bai energia oso maskulinoa da. Osea, egin, pum, pam, estrategia, hau, zenbakiak, tal. Eta esken ni, ohartzen naiz, nolakoa naizen, nie naiz, eta egon naiz, eta bakat nire buruaren parte batek horrela funtzionatzen du bai, baino lanian igual. Eta musikan ez dut ikusten, bai egon behar dula estrategia bat, bai gauzak pentsatu behar diela, bla, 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 baina, ostra, benetan, igual gauzak beste toki batetik egin behar ditugula, edo behintzat hori aldarrikatzera etorri naiz, eta nahi dut, eta igual gero gauzak ez dia ondo ateratzen, ez dakit, baina behintzat saiatzea, ez ditut erritmo horiek jarraitu nahi, ez ditut erabaki nahi dut oso ondo, zein pertsonata zinguratu, zeintzuk egongo dian proiektuan, esparru hori zaintzea eta zaintza erdigunean jartzean eretzako hori da, ointxe bertan lehentasuna, Eta gero arlo musikalari dagokionez, arlo artistiko, estetiko, horbe bai, nik ikusi naiz bai, azkenean jendeak bai enkasiatu egiten zaitu, Eta hortik ateratzea bai, zeni azken urtetan egondu naiz asko galdera hau egiten ere buruari, nor da Zurin Hidalgo? Jendearentzat nor da Zurin Hidalgo, eta non kokatzen du jendeak Zurin Hidalgo, eta askotan pentsatzen dugu pertsona bat ezagutzen dugula, hori azkenean dituguna referentzia horiek ditugulako, baino oin bakit honekin kalarekin bai hori apurtzeko intentzioa banuela. Ez hortik abiatuta, baizik eta nahi dut beste gauza batzuk egin, nahi dut arriskatu bestein bat kontutan, lehen esaten nuna. Ordun, zer nahi dut une hontan? Eske igual hemendik urte betera guztiz aldatzen dut, eta ez dakit, karo, ari gara etengabe aldatzen, pertsona bezala, profesional bezala, bai, eta eskerrak. Eta ordun, permiso hori ematean ere buruari jazan, kriston iraultza. Egin duzu galdera bat, zure buruari egin diozu eta utxune bat sortu da, eta uste dut entzule askok, nik nio bezalaxe utxune hori bete dugula beste galdera batekin. Zuk esan duzu, nor da Zurin Hidalgo? Eta galdera da, topatu duzu erantzuna? Niretzako bai, nik argi dakat nor naizen. Ez da gutxi. Baino, bai, ez da gutxi. Baino batzutan bai ikustetela pixkat, ikustituela bi pertsona bezala ez niretzako bat naiz. Guztiz, baino bai konstiente naiz, dagoela hori, jendearen txatan Zurin Hidalgo, eta ezagutzen nauten ondako, zuri. Nor da zuri, ez? Ordun, bai, horbe bai, emateu, beste galdera bat egin diot azken aldian ere buruari bai, ostra zuri, konstiente zara, ze igual oin arte, ez dute euki, o ez diot eman ere buruari espazio hori pentsatzeko, ez? 13 urtetatik aurrera, izan zinen figura publiko bat, egon zinen hor, ume bat zinen, hori zer, nola kudeatu zenuen, nola eraman duzu, ze beti oso normalizatuta izan dut,
Baina igual gauza batzuk, ostra, ez dakit, eske date moi bat. Bai. Date moi bat. Bai, ordun bai, azken aldiak eman dizkite espazio ezberdinak honen inguruan be bai hausnartzeko edo pentsatzeko. Kudatu daiteke ondo? Nik uste ondo eraman detela, baina ez dakit, igual estu izun badizima, eta ez da, osea, bakit pedratu. Orokorrean, Gauza batek ez du besteak entzun. Horia, ez? Baina nik uste lagundu zuela asko, garai horretan, garai horretan etzegoen sare sozialik. Bai. Ez ginen igual hain konstiente. Nik uste zegoela efekto gran hermano bat, ez? Osea, hor geunden, beti izun telebistan, bla, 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 kontzertu eta... Baina oso ezaguna zineten. Bai. Eta aldi berean nola kanpotik etengabe jasotzen nun mezua zan, zurine, oinak lurrean, que no se te suba la cabeza. Askotan pentsatu etela, joder. Nik igual momentu horretan guztiz kontrakoa behar nuen. Zurine, sinistu, koño, sinistu, ez? Zenik hori behar nuen, eta oindik ere askotan hori behar dut. Hori behar dut, eta konstiente naize, igual kanpotikan, jendeak ikusten duela pertsona bat super ahaldunduta, super seguru, super hola. Ez. Osa, niko indik ere behar dut puntx hori, eta horretan ari naiz, eta jarraitzen dugu lanketa hori egiten. Bai. Badago azken urteotako Zurine ere, Kala Naiz proiektu honen atzean eta nabari da, entrevista honetan izena esan ezpagenu, eta abesterik entzun ezpagenu, akaso entzuleak ez luke jakingo musikari batekin ari garela izketan, ze badago entrevista honetan musikatik askoz aratagotik ere, baina denborak ere mugatuak ditugu irratian, eta Kala Naiz entzun nahiko du, Zurine dago badator bueltan, Barkatu izeneko kantu honekin.
Hementxe barkatu, Zurine Hidalgoren proiektu berri ontatik kala naizetik, eta galdetu behar diogu, sortzaileari, nondik nora hasi den sortzen berriro, nondik sortu den kantu hau, eta zer dagoen atzean? Dago historio polit bat, kanta honen atzean. Lehen aipatu bezala ez, urte horietan, geldirik egona izen urte horietan, eta izangoan ikuste duela urte bete inguru, kotxean indoala, playlist bat entzuten, eta abesti ezberdinak entzuten ari nintzala, bapatian, entzunuen, atera zan, nik asko maiteten talde baten kantu bat, dela 6 urte taldearen Parkatu. Hemen ere maite dugu 6 urte. Asko? Oso zaleak. Ezi gara talde batzuei esker dauzun 6 urte horitako dela. Bai, maite ditugu eta hemendik musu handi bat talde guztiari. Orduan bapatian, katakrak, katarsis ez dakit nola deitu, katakrak moduko batukinun, hasi nintzen kotxian, ni nahiko, negartia naiz, intentsa naiz, negar batean hasi nintzen kotxian, eta esan nun, ze askotan ez, ibili nintzen pentsatzen, eta nola itzuliko naiz ni musikara, eta eta hau eta beste, eta nola ingoet. Eta hor momentuan superargi ikusi nun. Ze kantu hori entzun nuenean, ikusi nun nere burua musikari kantatzen. Eta musikari barkamena eskatzen, ez? Karo, faltan botatzen nun kantatzea, jendearekin kantatzea, eta jendearekin konpartintzea nere alde hori, ez? Eta esan nun, argi ikusi nun, kantu hau hartu behar dut, eta hau izango da, emangoeten lehenengo pausua. Gero zetorrikoan, ideiarik ez, baina lehenengo pausua hau izango da. Kantu hau hartukoet, transformatukoet, obviamente 6 urtekoei baimena eskatuko diet, baizkoa jasi nuela eta kriston ilusioak inda, hori niretzako izan zela la letxe, eta arginekan, hau izan bartzula lehenengo pausua, lehenengo kanta, superkonstiente, zala pixkat arraroa, ez? Eta Zurin itzulekoa eta bertxio batekin, bai. Eta pixkat hortik jarraituz, ez? Bai, bakit ez dela espero, bakit igual ez dela oikoena, pos bai, ze berriz ere hau sentitu dut, eta hau egin nahi dut. Agurtu behar dugu Zurin Hidalgo, baina agurtu horretik galdetu behar dizugu. Abia puntu hau da. Mendik aurrera zer espero duen zuleak, hortxe zaiutziko dugu, zerbait kontatu ezakegu. Nik nahi dut kantu honi, eta kantu honek bizi iraupen luze bat eukitzia. Ze berriz ere gaur egun, bizigea hartu, kontsumitu, bota, berria, ez. Beste behin ere, kantu hau etorri da geratzeko, eta beste zerbait atera, ez dakat, urte hontan ez dut ezer gehiago ateako. Eta hau izango da, eta horregatik nahiet, honek espazioa, denbora eta bizitza, eta bizia eukitzia. Beraz, hemendik aurrea, etorri bardana. Zurin Hidalgo mila esker, kantuaren azken minutu hau badaukagu. Zor dugun besarka hori emateko. Mila esker da laizter arte. Goizeko 10:56 minutu eta bagoaz bixi aurrera, gure horrengo gonbidatuak orkestera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Keep calm and bigarren kafea. Batzu sorlekutik urri hiltzen dira derrigo hilkutxa batzu zehazkatik urrun dira hortziko ni ez naiz zigorretan hilko, aretzan eroriko naiz, gerrako geziak lez. Selban obiratuko naute, lengusu eta lagunen, gutunez ez da Aizeak gure rautxak ditu eramango beste hizkuntzetan. Aritu gara, itzuleren inguruan, Zurin Hidalgorekin, eta egia guzti esan da, aurrean daukaguna ere badator, nolabait itzuleran aspaldi, gure kolaboratzaile, geografo eta laguna den Andoni Mateos gehiago entzun dugu ziklismo kontakizunetan, geografia gaietan baino. Gure dualidadeek ere bat egiten dute Andoni Mateosenekin, eta batera eta bestera jotzeko gai izaten gara, baina gainera itzuli eta bakarrik ez da itzuli, Izaskun Egilegorrekin da gurean, eta tira geografiatik eta historiatik badaukate zer kontatua, eta gaurko saioan ere tartea egin genien ondare kulturalen gizarteratzearen inguruan aritzeko bikote. Egunon eta ongi etorri berriro bigarren kafera. Egunon, da eskerrik asko. Zer modu zarete ondo? Bai, ondo San Marko. Ados, minutu bat daukagu, lerroburu bat emateko azken ordukoaren bila estudio zentraletara joan aurretik. Ondare kulturalaren gizarteratzea. Nondik norariko gara aurrengo minutuetan? Bueno, bai, nik uste izenburuakin nahiko garbi gelditzen dela, ez? Ondare elementu asko daude, izan fisikoak, izan bisualak berdin du, eta gure helburu behintzat nagusia da ondare hori benetan gizarte guztia iristea. Ondare asko dagoela kutuan, ahaztuta, baina hor dago eta merezi du hau jendeak ezagutzea. Goizeko 11 kortxe bueltan ditugula, segituan ariko gara gure protagonistekin, baina bagoaz estudio zentraletara, Oñatze Aizpuru bertan dugu, eta Oñatze, egunon? Egunon, bigarren kafeako lagunok, egunon entzule guztiak. Bai, batetik hasiko gara hitz egiten askatasunaren flotilla edo ontzidio horretaz, hain zuzen ere hasi direlako azkenean, euren herrialdetara bidaltzen Israelgo Atzerri Ministeritzak sare sozialetan irudi bat zabaldu du. Greta Thunberg ekitzaile suediarra grida hegazkin batean eseririk, eta ministeritza dio Frantziatik Suediara bidali deportatuko dutela. Israelgo armada gogoratu Thunberg eta beste 11 ekintzaile atxilotu zituela atzo goizaldean nazioarteko uretan Gazako setioa hautsi eta zerrendara laguntza humanitarioa eramateko asmoa zuten. Thunbergek eta Madeleine ontziko beste hirukidek deportazio dokumentua sinatu dituzte eta hala zuzenean kanporatu. Ez dute hala egin, beste 8 ekintzailek dokumentua sinatzeari uko egin diote eta ikusiko da zer gertatzen den. Beraz, hauek epaile batek eman beharko duelako dokumentuak sinatu ez dituztenen deportazio agindua. Gehienez ere, 2 aste eduki ahal izango dituzte atxilotuak deportatuak izateari uko egin diotenak. Atzokoan gurean iluntzea zenean, ailegatu zen Israelgo portu batera Madeleine ontzi atxikia, dakizuenez nazioarteko uretan, atzeman eta bertara eraman zituzten. Gazako kostaletik 200 kilometro ingurura hartu zuten, dronekin inguratu, komunikazio blokeatu eta ondoren militarrek abordatu eta ontziaren kontrola hartu baizuten. Bestelako kontu bat ere, erreklamatu agentziak adierazi duenez, aurkezturiko demanda kolektibo baten ondoren Bilboko instantzia epaitegi batek Vueling Aire konpainia Bizkaiko 12 pertsonari 13.500 euroko kalte ordaina ematera behartu du. Kanaria handira biltzar batera
joateko bideia zapuztu baizien Vuelinek, inolako laguntzari gabe, soluziori gabe eta informaziori gabe destinora ailegatzeko aukerik ez zien eman Vuelinek eta kexa agertu zuten eta garraiobide alternatibo bat eskatu zieten egun horretarako, konferentzia hartara joateko, baina hauek ez, hurrengo egunekoa emango ziotela eta hori ikusita erreklamazioa sartu zuten erreklamatu agentziarekin, kasua modu kolektiboan onartu zen eta demanda bateratua aurkeztu zuten eta aipatu moduan orain, bakoitzari, 12 pertsona hauei bakoitzari 13.500 euroko kalte ordainera kondenatu ditu, aipatzen ari garen auzitegi honek. 11 eta 3 minutu jotzea, Rauxe beraz lagunok kontatzeko genuena. Eskerrik asko bainatzea Aizpuru, eguerdiko 12etan informazio gehiago hemen naiz irratian, baina gu bagoaz beraz murgiltzera hemen batu gaituen gaiean eta Andoni Mateosek aurreratu digu. Labur eta lerroburu giroan horariko zirela, ondare kulturalaren gizarteratzearen inguruan, baina izaskun egile gorere agurtu behar dugu eta kontatu beharko dugu, nondik nora zaudeten hemen gai honen atzean ikerketa bat dago, lanketa bat dago eta hori nolabait ezagutzera materaz datuzte. Hoi da, ezagutaraztea eta lehenengo gauza, okurritu zaigu ekartzea zuek galdera bat. Ados, ziona, asko guztaizkigu azterketak. Asko? Ikasturte bukaerako azterketak. Bota. Bega, noizkok dia Euskal Herriko lehen herriak? Edo noiz sortzen dira? Lehen herriak? Herriak, herriskak, bai. Herriak. Galderak trampa dauka? Bai. Bueno, izan daiteke. Alegia. Zuek buru naukezuena, hau da, dakizuenekin, nun kokatu ez dute. Uste dut. Ze zaila. Ondo zoaz. Euskal Herriko herrien nolabait aitortza ofizial hoiek, uste dut 10 mendetara ez direla heltzen edo hormugan dabiltzala, ez? 700, 800, 900, 1000 eta zerbait. Bai, aspaldi. 1000 eta zerbait izango da, Kristo ondorengo, ez dakit, 900aren buelta hortan izango dira zarrenak, ez dakit, baina askoz atzera guztu dut, ez, baina herria izango da herri gizaki multzo bat, etxe batzutan elkartu eta alako, ez dakit, metropoli txiki bat osatzen duen momentuan, ez? Bai, nolabait gutun edo agiri konkretu bat dauken, ez? Garaiko errege izan edo, bueno, ez gabe urrutia, ergoi jurik zesaten duen. Bueno, eske, trampa egiten saiatu naiz. ChatGPT galetu diozu, me cauen. Ez. Itxi mikroa. Okerrago, ze ChatGPTek eman ordez, erantzuna, eajpnv.eusek eman dit. Lehenengo emaitza, Googleen galdetu jarri ezkero, jartzen du, Euskal Herriko Unibertsitateko Arkeologia Arloko ikerketa taldeak, erdiaroko Euskal Herriska zaharrena aurkitu du. Herriskak 1300 urte inguru ditu, eta Zornoztegiko aztarnategian aurkitu da Agurainen Araban. Hau da Googleek esan didana. 1300 esan dezu. Bai. Tolosa adibidez, hemen Tolosan kokatzen gehala, badakigu. Tolosak duela inbat urteetzuen 750 Bai. Beraz, 800era bidean izango da. Duela, 1200 eta pikukoa. Hoi da, Tolosako kasua bai. Baina, gutxi gora bera, Euskal Herrien kokatzen dien herriska gotortu kasuntan eta nolabaitea erregeak nolabaiteko gutun baten bitartez, esaten du, herri hori hiri gutun baten bitartez, herriska, hiri izaera hartzen dula, 1200, 1100 berantiar, baina 1200 buelta hortan azten dira, gure inguruko herriska hauek hiri izaera hartzen. Baina, oso ondo dago jakitea data. Baina, zertan oinarritzen gea, niko intxesan detez, gutun bat izan daiteke, baina zertan oinarritzen gea, gu bizikian herri hontan, edo Euskal Herriko beste edozein herritan, hiritan, esateko noiz sortu dan, zein evidentzia dauzkagu. Izan daitezke, ala esan diguterako, eta kitxo, ikasin deulako ez, baina gu goazkaletik, eta zerek, ez esango digu guri herri hau garai hartakoa dala. Edo, badaukagu hori, aztarna horiek badauzkagu. Edo ez dauzkagu. Antolak eta modu zehaz bat, akaso? Ez dakit, Inigo esan du ez, etxe batzutan jende talde bat, etxe batzuen inguruan jende talde bat antolatzeak, akaso emango zion herri izaera hori, eta... Baina zuk nola dakizu jende talde hori antolatuta zegoela? Bueno, pentsatzen dut lehen gai edo behar batzuk erantzuteko alako behar amankomunak zituztela, ez? Ibai bat izan edo ur behar hori asetu. Baina, bestale, okurritzen ari zait, baserri multzoak ere, osatuko zirela kaso herri batzuk baino lehenago, ala ez.
eta ze momentuetan gizakiak gelditzen da, eta hasten da nekazaritza lantzen, eta momentu horretan sortzen ote den. Bai, pixkat gure galdera de hortik zijoan, ez? Zertan oinarritze geha eta herritar gehienak esango gue, hirigutun bat, ez? Pixkat komentatu deuna, baino azkenen gure gaurko gaiare hortik dijoa, noiz hasteia biltzen, noiz konsideratzen da herri bat, herriska bat, bi baserri elkartzen dianen konsidera daiteke, ez? Ze aztarna ditugu. Da batzutan, kasu ekarriko, gero aztertuko deun kasuan bezala, elementu batzuk, prozesuan eta historian zehar, hasierako herriska hoien jatorriko elementu hoiek galdu india. Orduan, arrazoi ezberdinengatik galdu da, evoluzioak ala eraman da, edo lur erabilera berriki ondielako, bestelako interes instituzionalak ondielako, edo gauza ezberdinengatik elementu batzuk desagertu india. Baina gero egia da, Bai, azkenen, gu pixkat hortikoaz, ez da bakarrik jakitea beste gabe datu bezala noiz sortu dian lehenengo irik, baizik eta hiri horren historiaren bilakaera guzti hori berrera ikitzeko, bai, badia elementu asko, batzuk galdu dianak, izaskonek esan bezala, beste batzuk uste deula galdu diela, baino benetan ez dianak galdu, hau da, izan daiteke ez daudela gizarteratuta edo eta ez daude gizarteratuta, ez daulako gizarte guztiaren eskura. Artxiboetan daudelako, bilduta daudelako, haindikan ikertzeke dauden elementu bat dauzkagulako. Orduan, gure ideia edo gure filosofia azkenen gaurko azalpen txiki honekin da, aldarrikatzea oaindik ez daukagula galduta ez gure hirietako historia guzti hori. Historia horretik hasi, gaur egungo garai arte ondare elementu pila bat ditugu, bilduta, batzuk galdu dira, baina beste batzuk bertan daude, eta interesgarria da, horietan sakontzea, ez? Galdu ez diren horietan sakontzea, eta hortik abiatuta berrera ikitzea pixka bat gure paisaia, gure herri bateko kondaira guzti hori. Azkenean ditugu, elementu arkitektonikoak ezagutze ez ditugunak, agian, aspaldiko garaitakok badianak, idatziak, margolanak, eta eskotan uste deu ez da hola zarretik ezer, eta gehiago dago agian zarretik, ez? Garrantzitsua hor da, kokatzea, zer daukeu gaur egun gure ingurun, zahar hortatik egon badaolako. Eta horren adibidea, gaur eukarri deun, irudi hau, ez? Erakutsiko du, eta pixkat azalduko dugu baita ere zer daukeun. Ez dakit ondo ikusiko duten... Esturatuko du kamerara? Bai, akaso... A ber, gure kamera zoragarri hau. Gure kamerak zoom egingo du oraintxe. Wow. Lortzen dudan, Andoni mehatxu bat jaso dugu txatean zuretzako. Bota, beldurra, Andoni, etorri, ostegunean. Andoni, etortzeko adostegunean, ez? Bai, bertan izango naiz. Horrelako mezua jasotzen. Hori da, irudia ikusten ari gara, horre nolabait ibai baten herribera, mendia, pertsonak, herritar batzuk, hori da, zuaiz batzuk, eta atzekaldean. Herrikoak ez dira, hori teknikoki. Eta hor atzean ikusten da, Elizaren kanpai dorre bat, eta eraikin oinarrizko batzuk, nolabait herri baten lehen abia puntu itxura dutenak. Eliza frontoia eta taberna, ez, esaten da. Herri bat izateko. Baina, leheno bota deun galdera horrekin, ez? Zerekin lotu deu herriaren sorrera? Beti nukleo hiritartu bat, azpiegitura batekin, zeina da hone, arresitua, bilduta, baina hori alda hiri edo herri edo ingurune horren hasiera. Bertan hasi alda historia eraikitzen. Hori da baita ere, geho sakonduko du pixkat hortan, eta adibide bat ekarri deu zehazki, irakusteko ez dala hola, ez da nahi nuklearizatua izan. Eta horri nioak esan duna, ez, baserri, dispertsoa, bat eta beste. Bale, nik uste lehenengo, igual, irudian ikusten duguna deskribatuko dugu. Bai, pixkat, entzuleke ikusten. Hori da, esan duten bezala ibai bat ikusten da, atzen mendi bat, eta, identifikatu daiteke mendi hori uzturre. Bai, Tolosa ingurukoak garen ontzako edo, bai. Bale, uzturre mendia, eta pixkat gaztelatik Tolosarako norabide hortan eukiko genuke plan hori izango litzateke, eta esan bezala atzen ikustea Eliza handi bat, herri nukleo bat identifikatu daiteke, eta herritarrak. Ez, eta pixkat garaiko erropekin, eta,
Nekazagunetan, landagunean egongo balia bezala. Hor, ondare etnografiko bate badaukagu jazkerak nolakoak zian, ohiturak nolakoak zian, rolak baitaren nola banatzen zian irudian nik uste ondo desberdindu daitezkela. Paisaia nolakoa zan, nola genitun gure mendiak, basotuta ez nolakoak zian gure herriberak, gaur egungo Gipuzkoako eta Bizkaiko segun eta ze hirigunetako ibaiak oso kanalizatuta dauzkagu garai hartan oraindik eta pixkat askatasun gehiago zuten ibaiak, baina honekin ekarri nahi deuna ez da bakarrik Tolosan irudia aurkitzen dela, baizik eta ja 19. menden olako irudi motak ohikoak izan zirela. Baita, azkenen, Andonik esan dakoa, ez da bakarrik Tolosako irudi bat, baizik eta Euskal Herriko irinkuruak eta antzekoak. Ate hori iriki julen utzirikita ate hori, eta gure entzulek entzungo dute, utzirikita ate hori, izaskun Andoni barkatuko diguzu, Zuzenekoaren gauzak. Zuzenekoaren gauzak. Bigarren kaferen atarian gauza asko gertatzen dira, eta gaur bagenekin haure gertatzekoa zela, ezkenekien, garaibateko N bat errepidetik eta garaibateko erreten gibel ibaiaren gainetik egingo zutela idigurdi baten gainean San Miguelko atearen garraio hori, baina bai, hementxe dugu atarian eta badakizue erromesaldia, honen inguruan ostiralean ere aritu ziren Goiuri eta Eire, abiatu dela, albaolatik, Bilamonan izan da gaur goizetik etaparen hasiera, eta hemen txistulariak, trikitilariak, pandero joleak, soinu joleak, dultzainaren bat hortik ere ikusi dut, adar bat ere ikusi dut, norbait adarrarekin ari zela, eta badoaz, lehen Gaztela aipatu dugu, Gaztelako bidean, bestelako bidean, azken 2 mendeetan gutxi gora behera, 1800aren buelta hortan erreten gibel ibaia nolabait desbideratu eta errepidea osatu zenetik, Irundik Gaztelarako bidean edo, badoa gurdia, gero pentsatzen dut, nolabait, Naparrorako erreinurako bide zahar hartatik edo nolabait igoko direla, edo, Arases Baiaratik egingo dute dena. Goierreti doaz. Goierreti doaz? Bai. Eta nondik igoko dira gero San Miguelera? Badakit, ataundi barrena doazela, Lizarrustitio barrena egingo dute sakanara, eta handik uarteko txirrindularitzan Espainiako bueltan San Miguelera egotzeko bide hartatik joko dute. Uste du baietz. Idiek hor lana daukate, Orain Arpeionarekin pasa dira, Bai, orain fresko ziren, bai. Erreleboan eta ondo zigoazen. Bai, pixkat Banar eta Vanderpool etapa hasieran aritzen diren moduan, gero bestelako kontuak. Hemendik igaro da, eta gaur Tolosan egingo dulo ate horrek, beraz, bihar goizerako ere hartuko du eurekin tartetxoa, eta biharko saioan, uste dut, eurekin hizketan aritzeko aukera izango dugula, baina jarraitu izasko merkatu. Pixkat, ate horrekin ere lotuz, irudi hontan, agertzen den beste elementuetako bat, bada ermita txiki baten atea, portada, eta eliza horren portada gaur egun ez da ona, Tolosatik barrena pasa ezkio eliza hori ez da, baina bertako portada, bertako atea, egon badaukeu. Elementu hori gaur egun existitzen da, Santa Maria elizan daukeu. Eta, bada horietako elementu bat, gordeta dauna, jende gutxik dakina, eta dakitenek ere, San Estebango ermita zan horren ate bat badao, baina beste zer? Oida, beste zer oso gutxi, eta horregatik, ondare gizarteratzea, hau da gure adibidea, ez da? Herri guztitan, Euskal Herriko herri gehienetan egon die ermitak edo, elementu guk lotu diteunak gaur egun eremu erligioso batzukin, baina azkenen olako ermitak hiriko nukleo erdi hortatikan zeuden ermita horiek bertan kokatzen ziren arrazoi batzungatik. Izan, historia aurretik nolabait ohitura, biltzeko ohitura leku izan zitezkelako edo dena delakoa, edo besterik gabe baserri elementu zar leku izan zirelako. Kasu honetan, ermita hori bertan 12. 13. mendetik kokatzen dela dakigu, dauzkagun evidentzi hoiengatik, baina, guk irudi honetan ikusi duen bezala, 1852ko litografia baten irudikatuta azaldu zen, eta
kasu honetan, elementu, irudi horretan topatu dien aztarnak ez dira bakarrik ermitarekin lotutakoak, baizik eta historia horrekin lotutako elementuak. Oia, orduan daukeu, San Estebango baiara hortan, historia horretik erdiarora arte dijoan bilakaera historiko bat, usteuna behintzat Andoni eta biok gizarteratu behar dana, eta behintzat ezagutarazi. Horri induzketak ezin diain, orduan daukeunarekin aztertu eta bilakaera sortu ez, eta azkenen irutzaigo ondare horri ere garrantzia eman bartzaiola. Barkatu minere mikrofona jetxita nuen. Ikusteko ez zaidala bakarrik besteenekin gertatzen. Andoni, izaskun, denboraz oso justu gabiltza, baina uste dut, nahi baduzue, bigarren kafe bat hartu dezakegula, ze gaur nolabait erein dugu gizarteratze honen oinarria, baina mendik aratago uste dut xehetasunetan sartzeko espazio ere badagoela, beraz, zuek jarri egunotan itzordu hori, eta hemen bigarren kafe jarriko dizuegu, bainera benetan. Bai, gustu etorriko gea eta kontatzeko gokin gaina. Eskerrik asko bikote. Zuei. Bagoaz aurren entzuliok, 11:17 minutu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:18 minutu, gure laborategia astoratuta dabil, hemen jende mordoa dabil, eta poza ematen dugu, batean idiak igaro dira, txistulariak, trikitilariak, bata bestea agurtu, iritsi dira instrumentu musikal batzuk ona, eraman ditzakete arazorik gabe, ze ohituta gaude, gure laborategi hontan astoramendua kudeatzen goiuri. Ze politak ateak. Ikaragarri. Ze politia, pixka bat emozionatu egin naiz. Eta... Egia da historia oso politia dela, ez? Aritu garela egun hauetan kontatzen, baina bueno, San Migueleko ate berriak albaolan egin dituzte, eta orain badoaz pasaiatik San Miguelerako santutegira bidean, eta erromesaldi hau iruditzen zaigu unkigarria benetan oso politia, eta klaro, idiak ederrak eta ateak ere ederrak, nik pentsatzen nuen ateak ez genituela ikusiko. Egongo zirela, izkutatuta. Nik, ez da gizarratik uste nuen baietz ikusiko genituela. Begira, nik pentsatzen nuen ez eta ikusi ditugu, eta klaro, musikariekin, eta aipatu zigun, kapila hauak festa giroan egingo zela erromesaldi hau. Ederra. Gero joango gara? Kilometro batzuk egitera? Baina gaur hemen bukatzen da, bihar hasiko da berriro. Egia da. Tolosan egingo du gaur ateak, eta bihar abiatuko da. Biharkoa da etaparik luzeena. Bai, biharkoa da etaparik luzeena. Ze politia. Gaurkoa etapa laburra zen, ez da inola bait. Tolosan... Biarragian ez dira ateak ikusiko. Biar ez dira ateak ikusiko. Euria datorrelako, ekaitza arriskua. Nik uste agian ateak ikusi baldin badira izan dela eguraldi oso egiten duelako egunotan. Bueno, eta ate ez asko dakien pertsona bat, Maialen Tellabide. Bai, ate ez asko dakit. Baina ateak uretakoak? Ateak, bai, ate arruntak. Bai, holaxia gabiltza, elkerzketa batetik bestera salto eginez, hasi dugu eguna Zurine Hidalgorekin, joan da korrika, etorri dira. Bai, Andoni Mateos eta Izaskun egor, alde egin dute, pasa dira San Miguelgo ateak, joan dira. Etorri dira ona instrumentu musikal batzuk eramatera. Zepena ezin dutela gurean geratu. Instrumentuek? Bai. Zertziren ba? Denetarik zegoen. Denetarik zegoen. Baina, egia esan, egin dugu pixkat, bigarren kafeko laborategiak askotan egiten du, ez? Harrera etxe, aterpe, hauek ere, instrumentu hauek egin dute, ez dakit nondik, uste legazpirako bidea egin bartuten. Erromesaldia egin dute. Eta erromesaldia egin dute, eta Tolosan atxeden egin dute, bai. Alaxi gertatu da. Baina, uste dut, instrumentu egin artean, badaudela bi instrumentu baten bi ale, laborategi ontarako direnak. Eta orduan zergatik eraman dituzte? Kutsa oso ondiak zirelako, eta irikitzen dituztena ustut bueltan ekarriko dizkigutela. Kilometro gehiago egingo dituzte. Ze, hola, sol tonoan afinatutako bi txilibitu metaliko txiki datoz bertan. Bi whistle. Bai, horrako, uste dut, bilaketa kostazitza egun eta besti izen bazutela, baina bai, whistle moduko. Di, alerta friki. Ez, instrumentuen izenak ez jakitea, ez da frikia. Ez, gainera, ze gauza, topatzea asko kostazitza egula, eta izena bera ere ezkenuela asmatzen, baina uste dut, topatuko dudala, bai. Bueno, eskerrak denboraz pixkat justioa zen. Bai. Baina, bueno, ez da zer pasatzen. Beste kontu eta azgora eta berizka. Ez da nola izena duten, baina badakite zeren inguruan hariko garen horrengo minutuetan.
Jazz giroan hori bagenekien eta jazzaren giroan mende bateko bidea azertzeko moduan. Joder, ez ez egin entzuten? March of the Tadpoles, zapaburuen martxa edo zapaburuen erromeria. Bueno, erromeria ez, baina zapaburuen zapaburuen martxa. Osi zen kuriosoa. Bueno, gaur, bai, 85 urte dituen Toshiko Akiyoshiren inguruan hitz egin nahi dizuet, jazzaren munduan karrera oparonoetako bat bizi izan duen emakumea. Eta oraindik ere, orain ja uste ez dagoela lanean, deskantsua merezi du emakume honek. Eta tira, 74 disketa hitz egitea ia ezinezkoa denez. Adi zenbakia, 74 diskari buruz hitz egitea. Sufa. Hoi da, urtean zenbat diska? Bueno. Egon dia lapsus txikiak, baina badago urte bat baino gehiago 2 edo 3 disko atera dituena. Wow. Así que 85 urte, 74 diska. Nik, ezin dudan guztia hitz egin, mango dizkizuet 5 arrazoi, 5 diska ezberdinetan apurtxo bat zentratuz, Toshiko hori aukera bat emateko. Egia da, nik uste nuena baino ezagunagoa dela, baina alaren nik uste haian entzule gehiengoari ez ezaguna egingo zaiola, azteko emakumea delako, eta bigarrenik japoniarra delako, eta hirugarrenik jazza delako. Orduan, hoxe, gaur Toshiko Akiyoshi. Eta lehen da bizi jakin behar dezuena da, Toshiko pianista dela, kompositorea, arreglista eta big band zuzendaria. Pak osoa darama emakume honek. Esan bezala, aurre iritzi bikoitzak jasan behar izan zituen, estatu batuetan, alde batetik emakume izategatik eta bestalde batetik japoniarra. Kontuan eukita, 85 urte dituela, esan nahi du, 29an jaio zela, Mantxurian, garai hortan Japonia zen, naiz eta Txinan dagoen Mantxuria, gaur egungo Txinan dagoen, baina 30ko hamarkadaren hasieran Japoniakin baditu zuen Mantxuria, gero bigarren mundu gerran berriro Txinatarra izatera pasatu zen, territorio kontuak, baina Japonia da, eta japoniarra da. Kontuan euki Japoniak estatu batuen aurka zegoen herrialde bat zela, bigarren mundu gerran, beraz, japoniarra izatea 50ko hamarkadan etzan erresa. Eta gutxiago emakume bat entzat. Ama ere izan zen, orduan emakume, ama, musikari eta gizartearen parte izatearen oreka zailontan topatu izan du beti inspirazioa bere musika egiteko. Eta entzun dezagun pixka bat After You've Gone, dala bere gaztetako lanetako lagin txiki bat. Ikusten dezuen bezala energiaz beteriko emakumea jotzerakoan. Eta lehenengo arrazoiarekin hasiko gara, esan dizudan bezala 5 emango izkizuet. Lehenengoa, zergatik entzun Toshiko Akiyoshi. Baimenik eskatu gabe, jazzaren aintzindari bilakatu zelako. 16 urterekin, 1945 bere lehen lana topatu zuen pianista bezala, lokal batean iragarki bat ikusi zuen, sartu zen, lana eman zioten. Fin, hori da dana. Zorte kolpe bat eruki behar da noizuenka bizitzan, eta bere lehenengo zorte kolpea hau izan zen. Kontuan euki behar dugu, garai hontan bere familiak, bigarren mundu gerra bukatutakoan, bere familia Mantxuriatik Japoniara bueltatu zela berriro ere, etxea galdu zuten, guztia galdu zuten, oso txiroak ziren, eta 16 urterekin lanean hasteko beste erremediorik ez zuen izan. Zortea izan zuen, pianista bezala, hasi ahal izan zuela lanean, 7 urtekin ikasten hasi zen instrumentua berreskuratu ahal izan zuen, ze piano gabe geratu zen. Orduan baitzaki primerakoa zen pianoa jotzen jarraitzeko. Hori izan zen, jazzerako bere lehenengo sarrera, Teddy Wilson jazz pianistaren diskak entzunez,
gogoratzen zare Tepanonikaren inguruan hitz egin nunean? Emakume hau zela la baronesa, ez? Teddy Wilson zen emakume honen irakaslea. Edo bere irakaslea, ez bere anaiaren irakaslea. Gizon honen diskak entzuten, eukiztuen jazzaren lehenengo sarrera, eta imitazioz ikasi zuen, diska jarri behin da berriro, eta kopiatu, eta horrela ikasi zuen, da horrela ulertu zuen jazzaren hizkuntza. Gerora, 1953an, Oscar Petersonek deskubritu zuen Ginza Tokioko auzo bateko klub batean jotzen zegoen, deskubritu zuen eta esan zuen, zu Bostonera nerekin. Eta Berkeleyra... Peterson berez, kanadiarra da o estatu batuarra? Oscar Peterson... Estatu batuarra da, ez da? Ez, Montreal, Kanada. Bai. Besteria, baina, estatu batuko Kanada berdin zitean, Japonen zegoen, Tokion, 1953an. Bai, gira bat egiten zeon. Bai, importante, gira bat egiten zeon. Eta hori, atentzioa ditu zion, Akiyoshik, eta Bostonera gonbidatu zuen. Eta orduan 53an, hortxe doa, zenbat urte, 20 urteko neskatxa bat, bere kimonoarekin telebistan jotzera. Eta gomendatzen dizuet asko YouTubeen bilatzea Toshikoren telebista agerraldia, lehenengo telebista agerraldia, ze bada emakume oso txiki bat kimonoarekin pianoa izua ematen. Pasada bat, kimonoarekin jantzita, jazz hizkuntza jankia guztiz menperatzen. Eta da pixka bat anakronikoa ez, baina atentzia handia ditzen du, desde luego, nasketa mundiala. Piskat tarantineskoa da estena, ez? Bai, hor txuri beltzetzko bideo bat, eta niri, batek pentsatu dezake, estatu batutara jonda, bere arropa okzidentalizatuko du. Ez, kimonoarekin. Ze supongo erosoa dela, eta ez zuela besterik ezagutuko, edo ez zuela besterik eukiko, eta orduan bere kimonoarekin telebistan. Ez dakit, nik uste baita ere garaiko gizartearentzat xok handia edo behintzat oso ikusgarria izan bertzun zerbait dela, zerbait ola estentrikoa eta raroa. Eta hori, 50ko eta 60ko hamarkadak oso zailak izan ziren beretzat maila pertsonalean, ze 60ko hamarkadan jada ezkondu egin zen, eta bere alaba ukizun 63an. Eta emakume atzerritar eta ama izatea, artista izatea, gau ez lan egitea, eta etxera dirua berak bakarrik eraman behar izate hori, benetan nekagarria irutu zitzaion bizitza bilakatu zen, eta pentsatuzun bere buruan entzataien etxeko andre izatearekin nahikoa zuela, eta bizitza hori sinpleago izango zela. Baina, zorionez guretzat, musikari izatea erabakizuen. Bebop eta hardbop estiloetan maisu bilakatu zen, eta orain entzungo dugu Long Yellow Road, 74laukoa, 75. Naiz eta japoniarra izan, nahi duenen oso jankia izan daiteke, abesti honetan entzungo dugun bezala. Bigarren arrazoia, jazza japoniara eramantzuelako, eta alderantziz, eta Japonia jaztera. 1973an bere big banda sortu zuen, bere bigarren senarrarekin batera, Liu Tabakin saksofoilari eta flautistarekin batera, eta bilakatu zen, orkesta bat de autor, esan dezakeguna, orkesta horrek bere musika soilik jotzezun, etzun beste zer jotzen, eta hori etzen bat eroikoa Big Banden historian zehar. Duke Ellingtonen orkestran, Duke Ellingtonek idaztezun, baina askotan bazeuden beste arreglista batzuk, eta bazeuden beste idazle batzuen obrak, eta jotzezian, eta guztia, baina Toshiko Akiyoshirekin ez, bere obrak jotzezian, beti berazen idazlea, eta Liu Tabakin zen solista nagusia. Kontua da, japoniarra izatearekin konturatu zen, etzuela pena merezi estatu batuar izaten saiatzea. Berak baduela bere ondarea, eta bere ondarea beste dozenina bezain garrantzitsua dela, eta adibidez Charles Mingussekin konparatzen zen, nola bere ondare afrikarrak musikan, jazeko musikan islatzen zituen, eta berak berdina egin zezakeela ukorik egin gabe bere ondareari. Eta orduan entzun dezagun Kogun oso
oso berezitsua dela, soldadu baten historia kontatzen du, nola soldadu batek borrokan jarraitzen du, naiz eta gatazka bukatu den. Entzungo dituzue antzerki tradizionalaren ahotsak, eta Kotsuzumi eta Ozukumi, edo Otsukumi, nola zen? Kakazarra. Otsuzumi. Hori da, Otsuzumi tamborren soinuak eta flauta arrunt bat. Arrunta, por decir algo, baina, eta oso berezia da, ez dauki aurre iritzirik, zuek entzunta, listo. Zer iruditzen zaizu, Bitxia? Kuriosoa. Arrikada galanta. Nola? Arrikada galanta. Nik uste pieza aurrera egin ala, egia da, justu egin entzuten egia da nasketa momentu handiena, baina gerora bai geratzen da Big Banda tal cual, baina faseak ditu. Historio bat kontatzen duenez, flautaren bitartez fase ezberdinak ditu historio honek, eta musikaren bilakaera ere ez da bat ohikoa Big Band baterako. Nik animatzen zaituzten, Kogun entzutera, hasieratik bukaerara, nahiko pieza luzetxoa da, baina hala ere ez da gaur entzungo dugun motzena. Aurrera jarraituko dut, 3. arrazoia, hirugarrena. Bere Big Bandaren soinua bakarra delako. Ez bakarrik entzun dugunagatik, baina beste arrazoi batzurengatik ere bai. Emazte, ama eta musikari bizitza eraman zituen pozik, 60ko hamarkadan, ez? Baina 70ko hamarkadatik aurrera bai. Eta bere iritziz guztia borondate kontua da. Aurreko astean komentatu nizuen Boulanger aizpen inguruan nola, batez ere Nadia Boulangerk, etzun ikusten emakume batek nola okupatu behar zituen Tokioiek, naiz eta berak okupatzen zituen. Eta nik uste Toshikori gertatzen zaiona da, berak elkarrizketa batean onartzen du, emakume tradizional bat dela. Eta emakume izateak guzti hori implikatzen duela, ez dagoela etxeko lanen banaketarik, ez dagoela, emakumea naiz, beraz, hau guztia arduratu behar dut, eta beti borondate kontua dela legia, batek nahi bali madu egin dezakeela. Eta egia da ez dela bat ere justua gaur egungo ikuspegitik bere akzioak epaitzea, baina atentzioa deitzen du hori, eta ustet bai dela zerbait azpimarratzekoa, ez? Berak, agian jakin izan balu, ez duela guztia nahi ez egin behar, eta bere senarrak ere gauzak egin ditzakela, bere senarrak onartzen du elkarrizketan, nik uste dut Toshikok ignoratu dezakeela lasai nik etxeko gauzetaz ez arduratzea. Hori esaten du. Badakielako egiten ari naizena garrantzitsua dela. Eta bera egiten nahi dana zer. Ez da garrantzitsua, ez? Eta orduan, beste garai batzuk zian, beste izateko modu batzuk zian, beste tradizio batzuk zian, eta orduan ez dugu aipaitu behar, baina egia da atentzia ditzen diten zerbait dela, nola emakume bat ez da kasu honetan nahikoa, ez da nahikoa bikaina izatea, bizik eta baita ere ama honena izan behar du, emazte honena izan behar du, guztia izan behar du. Baina, bere Big Bandean musikarien muga teknikoak ganditzen saiatu zen beti, pieza gero eta zailagoak eskatuz. Ziur zegoen horrek taldearen kalitatea hobetuko zuela. Aldera bat, entzun duguna da bere Big Bandaren soinu arrunta? Bai. Hori da. Bai, bere Big Banda da. Bai. Eta, adibidez, honen adibide orientan jarriko dizuet, naiz eta nota gutxi dituen sofistikazio maila handia dauka, oso zinematografikoa da, eta flauta eta klarinetaren erabilera oso klasikoak ditu.
Badago hor flauta eta klarineteak oso giro klasikoan, eta aldiz base ritmikoa sugeritzen, hemen jaserun duaz, beste gruferun duaz. Big Band bada azken finean, eta Big Bandaren elementuak mantentzen ditu, kontua da desberdin erabiltzen dituela. Eta oso soinu partikularra dauka, ez duk Duke Ellingtonen Big Banda bereiz dezakezun bezala, Toshikoren ere bereiz dezakezu, eta gainera, prestigio handiko aldizkari askotan esaten zuten, Toshiko Akiyoshi idazle handien barruan sartzen dela, Duke Ellingtonen mailan eta beste askoren mailan, precisamente honengatik identitate handia zuelako idazle bezala eta bere orkestra desberdintzera eraman zuelako bere lanaren bitartez eta bere exigentzia mailaren bitartez ere bai. Berak batu zituen estudioko musikariak. Eta bazekien agian ez zirela maila altueneko musikariak, eta horreitik idazte zituen gauza zailagoak, pixka bat euren teknika edo euren gaitasunak hobetzera forzatuz. Ez dakit, miresgarria iruditzen zait. 10 urte irauntzun banda honek, eta berak familia bezala kontsideratzen zuen ja azkenerako. Jarraituko dugu, arima askorekin idazten du, eta ez formulekin. Big Band klasikoen moldetik ateratzen diren hainbat elementu ditu Toshikoren musikak, adibidez iraupenak, badirela 10 minutuko piezak, 21 minutuko pieza, orain entzungo duguna, ez ditugu 21 minutuko entzungo, lasai. Jarriz kero guardiko 12 goaz. Baita ere, bai. Eta gure horrengo gonbidatuak zer? Bale. Egiturak ere oso desberdinak dira, ez dute egiten tema azaldu, soloak, berriro tema, itxiera, ez dute hori egiten, istorio batzuk kontatzen ditu, eta horrek, ez dakit, aberastasun gehiago ematen dio bere musikari. Naiz eta hizkuntza bera erabiltzen duen, jazza erabiltzen duen, kodigo propioak ditu, Japoniako elementu horiek sartzen baita ere, testura ezberdinak erabiltzen ditu, oraintxe entzun dugun bezala, eta baita ere intentzio berezia dauka bere musikan. Jarraian entzungo duguna, Minamata, 21 minutu irauten duen pieza bat, eta ia poema sinfoniko itxura duena, tradizio japoniarra eta jazzistikoa batzen ditu. Eta ez nago, badakizu zer dan Minamata gaixotasuna? Ez. Badirudi, nik ere ez nekien Minamata gaixotasuna da, Minamata ez da egiten herri bat, hiri bat, zonalde bat Japonian, berun kutsadura larria jasan zuten, ustet 50ko hamarkadan, edo 50-60ko hamarkadan, eta bertako biztanleek gaixotasun larri bat, gaixotasuna, edo ondorio larriak jasazintuzten kutsadura horren ondorioz. Eta ez nago ziur bertako biztanleei omen aldiz egiten dien pieza bat den, edo gaixotasun horren inguruko kontzientziazio moduan edo egiten duen, baina tira, kontua da, Minamata hitzen den obra bat duela. Eta lehenengo zatia entzungo dugu inigo, jarri dezakezu hasieratik. Eta ea iruditzen zaizuen. Ikusten dezuten bezala, zerbait oso lasaia, oso zabala, oso paketsua, ez? Entzun dezagun bigarren zatia, da pieza honen bukara aldean gertatzen dena, eta pixka bat ikus dezazuten ze bilakaera daukan 21 minututan zer. Ikusten dezuten bezala guztiz kontrastantea, guztiz.
21 minutu horietan gertatzen dena entzutera gomendatzen, animatzen zaituztet. Ze ikuste ez duten bezala, hasiera eta bukaerak ez dagoete zer ikusik inondik inora, eta 21 minutu horietan zerbait gertatzen dela nabarmena da, ez? Eta bueno, azkeneko arrazoia, eta olaia bengo zixiltzen naiz, jaza mundu ezberdinen arteko hizkuntza bezala ulertzen duelako. Toshikoren referentzia pianistikoak, Bud Powell, Oscar Peterson edo eta Bill Evans izan dira, eta 50ko hamarkadako handi guztiak ezagutu ahal izan zituen, adibidez Miles Davisekin jotzen zuen jam sesionetan, eta gauza biedanak. Baina Charles Mingus izan zen haien idazle modura beregan eragin nabarmenena utzi zuena. Biak idazle askeak, bakoitzak bere ondare tradizionala taldera eramantzutenak, oso estremoak euren musikan, eta baita ere izakera nahiko sendoa edo horrekoak. Toshikok gizartearen parte denez gero, beren musikaren bitartez munduarekiko duen ikuspegi erakutsi nahi zuen, eta jaza erabiltzen du horretarako hizkuntza bezala. Entzun dezagun Farewell to Mingus hiltzen omenaldi abestia. Dira, azken ondorio bestela, naiz eta matxismoaz edo pixkatitz egin dizuet, edo bere arrazakeriaz, baina ez gaitu herrituko Toshikok bietatik pairatu behar izan zituela jakiteak. Pertsona miresgarri eta zoikoa da. Emakume izateagatik inposatu zitzaizkion espektaktibak bete zituena alor pribatuan, eta emakume eta japoniar izateagatik zailagoa zuen jazz munduan arrakastatxoa izatea lortu den pertsona da Toshiko Akiyoshi. Por cierto, Grammy nomini, baitare diska honekin precisamente, Farewell diskari esker. Eta 74 diska ditu, denbora hartu, eta hasi patxadaz. 54 da, lehenengo uste dut, 2020 arte uste dauzkala diskak. Así que bueno, patxadaz hartu, eta diskak entzuten poliki-poliki. Gomendatzen dizuet, benetan interesgarria den musikaria da. Eta tira, bukatzeko Gone with the Wind. Toshiko Akiyoshiren mundu musikalean murgildu gara azken minutuetan, eta bagoaz poliki aurrera, baina hurrengo minutu txabek egingo ditugu, Maialen Tellabide gomendatu digun Gone with the Wind honekin, eta tira, gomendatu dizkigun goza guztiak erentzuteko baditugu, baina hurrengo minutuak honekin egingo ditugu. Maialen Tellabide, eskerrik asko. Zorretik.
Goizeko 11:46 minutu eta bagoaz aurrera gure gaurko hurrengo gonbidatua. Eta azkena, agurtzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizue, topatu dut. Topatu dut, Agertu da. Sinez gaitza egingo zaizue, baina benetan esaten dizuet topatu dudala. Zer? Badago Donostian leku bat, izena ingelesez ez duena. Bai. Ez, entzun hau, A ber. Uliako lore baratzak, eta ez Ulias Flower Garden. ULV. Ulea Vegetable Patch, Ulias Basque Bloom Orchard. Ez, badago leku bat, Uliako mendian dauden lorategi historikoetan, leku bat, baina askoz gehiago dena. Donostiako Ulia inguruko ondare naturala eta kulturala babesteko eta berreskuratzeko sortua, hiriaren hazkunde jasangarri eta parte hartzaian sinesten dutenen aldeko adibideen nabarmena. 2008an mintegi izateri utzi zionetik bertako etxolak itxita zegoen. Urteak eman zituen Uliako auzo elkarteak Donostiako udalari etxalde hau komunitateari irekitzeko eskakizunak egiten, eta 2013an proiektu ofiziala aurkeztu zuten. Hasiera batean baimenik ez zuten lortu, baina azkenean udalak entzun, eta 2014ko abenduan lehiaketa publikora atera zuen lusaiaren erabilera. Horrela, Uliako auzo elkarteak 2015an parkeko giltzak lortu zituen. Amargarren urteurren festa ospatuko dute kainaren 22an eta aurreratu digute musika, jolasak, janaria, jarduerak, alaitasun giroan ospatu nahi dutela eta guk festa giroa dastatu nahi genuen, beraz, bertako kide den Leire gonbidatu dugu. Urteurren hau behar bezala ospatzeko, egunon, Leire? Bai, gexo, egunon, oso sarrera ona egia zen. Zer moduz doa amargarren urteurren festaren prestaketak? Bueno, oso ondo, urduri gaude, eta ardura txikia daukaguna, denekin ospatzea, baina bueno, aurrera doaz, bolondresak osatzen ari gera txanda guztietarako, eta bueno, ilusia askorekin gaude. Horixe galdetu behar nuen, bolondresen gatik, edo lantaldearen gatik, hobe esan da, ze aurtengo egitaragoa ikusten hasita ez, azkeneko hilabeteetan eta aurreko urteetan egindakoa begiratu ezkero bat topatzen ditugu. Poesia lehiaketa, argazkileritza lehiaketa, Udarbi herriko festa eta bertan, yoga, sega tailerra, herrikirolak, antzerkia, auzolana, bueno, nola egiten da hau guztia, zenbat pertsonek parte hartzen dute hau guztia posible izateko? Pertsona askok eta bueno, beti berziklatzen goazen jendearekin, ez? Batzuk batotuz, besteak bagoaz, eta horrela gure komunitatea beti aletzen ari den komunitate bat da. Baina bueno, beti dozkagu oinarri sendo batzuk, aspaldiko jendeak eman jarraitzen dugu ere, eta bueno, egunerokoan gure baratzera edo asteartero 20 bat pertsona inguratzen dira, eta gero aipatu dituzun jarduera eta horrelako ekintza berezietara, beti dago gure sarean inguruan jendea, desiatzen egun bat elkarrekin pasatzeko, bere ekarpentxo hori egiteko. Osa, que bintzat jende pantan ez gabiltza. Ezagutzen ez duenarentzat nola deskribatuko zenuke Uliako lore baratzak proiektua? Bira, batzutan esaten dugu oasi txiki bat dala hiriaren erdian. Bueno, igual agian ez dago Donostiako zentroan, baina Uliako magalean gaude, eta hau parke berezi bat da. Ez da alderdi eder, edo horrelako Kristinaenean parke perfektu egitako bat, belarra gazkagu edonon, postoak, jaso gabe dauden txokoak, eta horrela, baina da, azkenean, edonork gure etxean empik egunun, lorategi erdi polit, erdi kaotiko horrelako bat, baina denontzako irekia dena. Azkenean, parke handi bat da, eta baskotan esaten dugu ere, herri lorategi bat dala gurea. Goiuri, gure baso zain den akaitz arasolari asko gustatuko zaio. Bai. Lenguan aldarrikatu zuen césped kontzeptu hori, gainera euskeraz hitzik ez duen césped hori, horrek ez duela bizirik, hori guk sortu dugun gizakierentzako
zerbait hori dela, eta aldiz nik uste leirek irudikatzen duen lorategi bere kabuz ere desmadratu bidea egin eta duen horrek beste xarma bat duela eta bai, leire gure basozainari Akaitz Arasolari bi arte fejea defendatu behar du, baina etzi idatziko diogu esan ez aizu Akaitz egin bisitan digen. Hori da, egin bisita eta ikusi ez, gure arraiz ez dute, ezin diogu belardi ere deitu, ez espet modu korri. Baina, bueno, guri parke honean zaintza hartzeak, ematen digu aukera, gauza berriak probatzeko, eta guk gure kasa lore zaintza egiteko, orduan. Gu oiko zespet hori azten utzen dugu, pixkat biodibertsitatea sustatzeko, edo behin batean egin genuen eguzki lore olako laberinto bat, ez? Orduan, etxekotu egiten dugunean zespedeak edo belardiak, gauza politak sortaitezke, eta ez betiko alfombra berde hori. Hori da Akaitzek lenguan esaten ziguna, bai, zederra. Leire. Etor dadila, asko gustatuko zaio. Urte hauetan, 2016an Jaurlaritzaren Elkarlan saria, 2021 batean Europako Bauhaus berria saria, horrelako aitortzak ere jaso izan dituzue, baina nolakoa da erakundeetatik jasotzen duzuen babesa? Xelebrea egia esan. Aipatu dituzun sariak, egia esan ospea eta, nola baiteko ohoretxoa edo eman digute, baina beste balde batetik, gure etxean bertan, hemen Donostiako udalarekin daukaguna harremana, edo beto esan Donostiako udal gobernuarekin daukaguna harremana, ez dauka biztira berdina, edo esango genuke. Oso, esanguratxoa egiten zaigu, bi sari horiek jaso genitunean, asko kostatu zitzaiola udal gobernuari eta alkateari, aitortza egitea gure sariari edo gure proiektuari, ez da? Ez ziur gaude beste edonork edo Donostiako erakundeak horrelako saria lortuko balute, hor egongo lirakela lehen planoan argazkia ateratzen eta horri reditoa ateratzen. Baina gu gelditzen gara beti itzalean. Hala ere, etzegu asko astxola, ez da ere hori gure desira, euren kanpenetan agertzea eta horrekin propaganda egin dezaten. Baina beti eskatzen duguna da, egiten dugunaren atzean dagoen aitortza, eta aitortza horre politikoa ere izan daiteke, nola baite azkenean lan handia egiten dugu, eta Donostiako Udal gobernuak bizkarra ematen digu egiten dugun lan horri, ez? Edo, asko importatzen egun arren, batzutan esaten dugu ondo legokela ere, behintzat ikustea egiten duguna. Batzuk bizkarra eta beste galdiz, babesa, ze bihurtu zarete kultur sortzaientzako ere etxe, ikusi izan dituguan gure muganeko lagunakan jotzen, alarma moreakoak, ilargi, musikari asko joaten dira ara, behintzat argazkiak ateratzera, bideoklipen bat grabatzera, bihurtu zarete horrela kultur sorleku txiki bat? Bai, esan bezala, pixka diskutuan gelitzen den toki bat da Donostian bertan, eta zerbait baldin baduka Uliako mintegien parkeak da xarma berezia. Eta horregatik, estetika aldetik, oso eszenategi polita egiten du hori, bai, argazki, kontzertu edo bideoklipetarako. Eta, azkenean horrelako herritarren espazio bat edukita irian bertan, guk egiten dugunetik aratago, bai nahi dugu edo gustatzen zaigu, kultur egitasmoak, artistikoak, eta guk egin ezin ditugunak, gerturatzea eta osatzea gure programazioa, eta eurek ere, bere txiki bat aurkitu dezaten hementxe. 10. urteurren festa hitz egiten hasi dugu elkarrizketa, festaketak badoa zela. 10 urte hauetako zerbait nabarmendu beharko bazenu? Edo galdera ezinezkoa dago zuretzat Leire? Egia esan, nabarmenduko nuke, lurzaiagatikan egin dugun borroka. Izan ere, fase ezberdinak izan ditu, baina ez dugu aztu behar, oraindik ere, udalaren ikuspegitik, parkea ez dala parke, baizik eta orube bat da, eta bertan oraindik onartua dagoen plana, 30 luxuzko etxe bizitza egitzea aurre ikusten du. Esango nuke, gustatuko litzaidake sinestea, denak badakigula hori ez dela inoiz gertatuko, eta 10 urte hauetan egindako lan guztiak bermatuko duela hau parke bat izatea etorkizunean ere. Baina, oraindik ez gaude ziur, ez? Eta nik 10 urte hauetan ikasi duten zerbait da,
ez asko fidatzea, udal gobernuaren eta udalitxaren intentzioetaz, eta borrokan jarraitu beharko degula. Beste batetik, parkeak irekita eta herritarrekin irauten duen egun bakoitza garaipen bat dela. Ere ikasi egu, eta hori ospatzen ere ikasi egu, ez? Eta hortik alaitasun giroa 22 urte hauetan. Egin degun lana ez dalako makala, baina baita ere gure proiektuarekin herritarrei erakusten dieguna ere dela, beste modu batera gauzak egin daitezkela, eta eredu horrek iraun dezakela, bai, herritarren konpromisoa ez dela jun eta etorri egiten den gauza bat, baizik eta askotan geratzeko etortzen den lana eta ilusioa dela. Borroka aipatu duzu, baina festa giroan ospatuko duzu 10. urteurren festa, eta guk laizzer agurtu behar zaitugu Leire, beraz azkeneko galdera. Edo zeinentzat irikita dago edo gonbidapenak eskatu behar dira? Festa edo zeinentzat irikita dago, 11:00 aurrera egongo gara Uliako mintegien parkean, beraz, zatozte, bazkarietarako bai, tiketak saltzen ari gera, harta txiki biodendan, itxaurrondan. Eskerrik asko Leire gurekin minututxo hauek hartzagatik, eta zorionak 10 urte hauengatik. Eskerrik asko zuei, egunena pasa. Berdin zein du. Amestu duzula, berriz esaidazu. 2 minutu eguerdiko 12etarako 2 egun 1000. saiorako eta azken txampa honetan hasi bar dugu ja gauzatxo batzuk kontatzen. Zuei entzuleok eta hemen txatean zarete noiz, bai, izan diguzue gutxeri garela kontatzen. Entzuten ari zarete oraintxe 2 begi eta 2 lore. Janus Lester 1000. saioan izango da kantatzen. Eta enizueke esango, nogentarrak egongo ez direnik. Egongo direnik ere ez dizuet esango. Baina egongo ez direnik ere ezin esan. Honek logika jolas bat dirude. Eta nogentarrak baldin badaude, eta muganekoak baldin badaude, eurak eren astu beharko ditugu. Ez da gize gertatuko den nogentarrekin, hortxe da biltza, euren agenda kuadratzen, baina badakit Jokin Pinatxo eta Garazi Esnaola gurean izango ditugula, eta torre jokurako aukera emango digula entzuleok, baina bai, Pablo Zurutuza kantuan jarriko dugu. Eta Pablo Zurutuzarekin batera kantuan jarriko gara, Janire Arantzabe, Eire Maia, ni neu, eta animatzen dena. Zure jarriko zara kantuan goiuri? Noski ez. Koro kolektibo bat egingo dugu. Koroan egongo da, bai? Kororean egongo da, bai? Jaio ninduen ama. Entzuleo, bai, bihar gauzatxo gehiago kontatuko dizkizuegu, gainera maskaktarrak bihar guren izango dira ere, hemen elkarrizketa akustikoan ez aldatoz bihar. Nasutan nago nigo, Juri? Uste dut ez, haime, eske ja urte bukaerarako guk zerrenda osatu dugu. Zein dator bihar elkarrizketa akustikora? Osa, barkatu, ikasturte bukaerako zerrenda. Sanguneko... ez bihar Maider dator. Hori ba. Datorren hastean izango dira maskaktarrak hemen. Zaten nuen nik, bai, ja nastuta gabiltza. 1000. saio honek astoratuta gauzka. 1000. saiorako prest, gauztatxoak oraindik kontatzen joango gatzaizkizue, eta bien bitartean, muxo handi bat, eguraldi ona. Ikeri Barluzean muruak esan digu ostegunan euririk ez duela egingo. Hori ato santzidan, gaur oraindik ez dit erantzun, baina uste dut lasai egon gaitezkela, eta txigidalekuko larre zoragarri hoietan, ospatuko dugula 1000 saio osatu dituela. 2. kafeak entzuleok, bagoaz, izan ondo, aio! Keep calm and 2. kafea.